Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a los encuentros TCM Cinema al Día. Ongi etorri TCM Cinema al Día, elkarral dietar, hemen filmerik ez dugu ikusten, hemen elkarrizketan diar dugu ikusitako filmen gainen, eta gaur, filmak eta talde rusiar bat, bi frantxez, eta argentinako dokumental bat, izango ditugu beti moduan, talento handiagoek, lantalde hauek jaso ditzagun, onar ditzagun, txalo handi bat jota. Buenas tardes. Arratsaldeon. Muchísimas gracias por venir. Eskerrik asko etorri izanagatik. Nuestra primera película de hoy. Gure lehenengo filma errusiako filmea da, Perletan aurkeztua, Loveless. Sin amor se va a titular aquí en España. Hori da hemen izango duen pelikula, la última Espainian izango duen izenburua. Andrei Tsiganishev-en lehenengo filma da, oso ospetsua da Leviatan filma egin zuelako. Y nos acompaña nuestro director, eta hemen daukaguna haren protagonista Alexei Rosen eta bera Mariana Spiva dugu. Biak dira haustekotan dagoen bikote bat. Alexander, zu lan eginda zeunden lehendik Alexeirekin, zure lehenengo lana da zure filmean. Son tercera película. Me gustaría que comentarais cómo es Andrei Tsiganishev como director de actores. Звягинцев как режиссер очень требовательный в первую очередь к самому себе и к тому материалу, к той идее, той задумке, которую он собирается воплотить. Инцев es un director muy oso zuzendari estua da. Él es estricto hacia sí mismo. Lehenik eta behin bere buruarekin, bai eta berak igorri nahi duen ideiaren inguruan. Началом съемочного периода и очень хорошо знает, во всяком случае, чего бы ему не хотелось видеть от актеров. Вот. А с точки зрения уже работы с актерами, он невероятно тонкий, чуткий человек, режиссер. Ну, с ним очень удобно, с ним очень комфортно работать актером. Oso modu zehatzean prestatzen du bere burua errodatzeko eta oso ondo daki zer ez luken ikusi nahi. Berarekin lan egiteko zuzendari moduan eta gu antzesle moduan nik esango nuke oso ondo dagoela, oso eroso sentitzen gara. Berak badakielako oso pertsona empatikoa da, oso erraza da berarekin ulertzea. Mariana, ¿cómo ha sido tu experiencia? La experiencia de trabajar con berarekin lan egitea nolako izan da, bere esperientzia. В нашем кинематографе, к сожалению, не все режиссеры имеют возможность репетировать перед тем, как снимать. И поэтому в случае работы с Андреем Петровичем у нас была возможность репетировать перед съемкой несколько раз. Было много дублей, и были варианты, и не было спешки. Поэтому это было очень интересно. Era una experiencia muy interesante. Oso esperientzia interesgarria zen, gure zinemagintzan zuzendari guztiek ez daukate aukera moduan entseguak egin alizatea. Entsego errodatzen hasi aurretik guk bai euki genuen aukera hori, lehenago euki genien aukera. Arraldi asko egin genituen eta alde horretatik oso esperientzia interesgarria izan da. Loveless, maitasunik gabe kontatzen du desegitekotan, dibortziatekotan dagoen bikote bat, eta euren semea bat batean desagertzen da, drama bat, bikotekidez eta maitasun faltari buruzkoa, ikus ditzagoen irudi batzuk. Tebe, eto što? Eta kvartiru, smatrit. Vieši, priberi svoji. A čo, podajete? Разводимся. Ушел уже отсюда, нахуй!
Что ты здесь трешься? Ведь все уже, все! Да я такое же право имею, как ты! Да имеешь, ты имеешь свое, так и так получишь! Съезжай, за сколько можно! La película, como veíamos en este pequeño avance, tiene unas escenas realmente honestas. Oso en estos ensayos recitabas. En txego horietan, lehen aipatu duzuna, aukera izan zen nuten pertsonaien asko sakontzeko behar bada zuen esperientzia batzuk, sakontzeko aukera izan zen nuten pertsonaia horietan, sakontzea pertsona moduan behar bada oso esperientzia bitxia izan da, ez da? Жестких, сложных моментов, вы говорите о том, что у вас были репетиции, которые вам, скорее всего, позволили как-то глубже исследовать ваш персонаж и, возможно, что-то добавить сюда из личного опыта, из личных переживаний, что, скорее всего, работа над такими сложными персонажами должна быть достаточно тяжелой персонально. Ну, конечно, мы всегда, артисты всегда пытаются искать что-то от себя в персонаже, как-то добавлять какой-то своей органики, и невозможно совсем себя исключить из образа, ты все равно это, являешься этим человеком. Но если говорить вот конкретно об этой сцене, которая была сейчас на экране, то ее как раз мы больше всего репетировали, потому что эта сцена была на пробах к фильму. И мы вот с Лешей не пробовали ее, мы встречались с другими артистами на пробах. Но уже к моменту съемок она уже настолько была в крови, эта сцена, мы уже полгода ее репетировали. Y поэтому она уже стала такой родной, уже своей такой. Bueno, por supuesto, un artista... Jakina, artista batek ezin du alde batera utzi pertsonaia. Zertan esanik ez, artista zaren aldetik beti bilatu behar duzu zeuregan, zeure buruarengan, organikoa ekarri behar du berea. Ikusi dugun eszena horretan, eszena zaila da benetan, eszena hura gehien zailatutakoetako bat, asko zailatu genuen, nuen esan bezala, eszena hori ere izan zen egin genuena artistak aukeratzeko kastinean, Alexei eta biok ez dugu elkarrekin egin, baina gero saiatu izan dugu eta frogatu beste kide batzuekin behar bada, horregatik urte erdia eman genuen eszena horretan, hortan errodatzerakoan oso barneratuta genuen. Я абсолютно согласен с тем, что говорит Марьяна, тут добавить особо нечего. Estoy muy de acuerdo con lo que dice Mariana, no hay mucho que añadir a eso. Slavinchev, en algunas entrevistas, en más de una ocasión... Zenbait elkarrizketetan, behin baino gehiagotan, aipatu duzu Berman, eta zenaren mazte batxoen eszenak, ez dakit zuzendaria gomendatu dizuen ura ikustea, inspirazio iturri izan den zuen txat. Interviu, что он в каком-то моменте вдохновился фильмом Бергмана «Сцены из супружеской жизни». Возможно, он рекомендовал вам этот фильм к просмотру или как вы думаете? Он не рекомендовал нам его к просмотру, ну, по крайней мере, на том моменте, пока мы готовились, но да, просто подразумевалось, что мы его видели, потому что это один из таких вообще, ну, важнейших, наверное, фильмов, по крайней мере. Есть известный, знаменитый такой список фильмов Андрея Звягинцева, этот фильм там занимает свое место. Да, наверное, но мы не пытались копировать этот фильм, нет, наверное. Но, конечно, масштабность, с которой Бергман и его актеры это делают, наверное, служила нам все-таки каким-то одним из ориентиров. Андрей Звягинцев, Нойске, нос... Gauza ez da berak esatea film hori ikusi behar genuela, errodatzeko prestatzen ari ginenean, suposatu behar da ezagutzen dugula ikusita dagoela, bada Andrei Zegernezen filmetakoak eta hau da bat. Behar bada bai, eragina, film horren eragina izan zuen, baina gure asmoa etzen ura kopiatzea edo zer antzeko zerbait egitea, baina behar bada bai, harremanen bat bazuen.
una curiosidad, la lista es la lista del director, zuzendariaren zerrenda. Be, film horiek guzti betezu ez duzu berarekin lan egiten. То есть если вы не видели все фильмы из этого списка, то вы просто не работаете с этим режиссером, да? Нет, по счастью, нет. Por suerte, no. В этом списке, если я не ошибаюсь, что-то порядка 150 фильмов. Son más o menos 150 películas, si no me equivoco. Уверен, что он может назвать еще 10 раз по 150. Estoy seguro de que puede nombrar 10 veces 150 más. Amaraldiz, un taberro de tamar gehiago esan ditzakela. Не так много наберется. Но нет, это просто такой список, но время от времени публикуют. Я видел в интернете, среди интервью, списки разных режиссеров, не только Звягинцева. Там, я видел списки Копполы и там какие-то еще разных людей. Не знаю, насколько это они давали эти вещи, но Звягинцева действительно опрашивали журналисты, и он такой список составлял, рекомендации, какие фильмы, по его мнению, обязательны к просмотру для кругозора. Ну, как-то да, обязательны к просмотру. Ez, gauza ez da behar bada beste izen batzuk esan nitzake, ez dakitain beste film egongo den ikusteko, baina zerrendak aipatuta denzekeze, zerrenda zabala da, elkarrizketetan aipatu dituena, interneten ere auki daitezke, antzeko zerrenda daude, beste zuzendari batzuena, kopo Polarena, ez nago seguro zenbateraino zuzendariak berak antolatu ote duen, ala ez, Ziagintzef noizean behin aldatuko duelakoan nago, dena dela dira berak gomendatzen dituen filmak ikusi alizateko, buru zabala edo denok ezagutzen dugun jakinduria bat izateko, partekatzeko, eskerrik asko, eta lerdokeria bat izateko den egon naiz, beldur nintzen hainlako tentsio eta ostasuneko eta filmean ikusi dut ala ere oso ondo moldatzen zaretela. Холодные, какие-то дистантные, мне было к вам страшно подходить, но я смотрю, что вы на самом деле друг друга не так уж сильно ненавидите. Muchísimas gracias. Es que recasco. Muchísimas gracias. Muchísimas gracias. Bueno, pues en nuestra segunda parada de hoy es una película francesa que film se presentó anoche en la sección Nuevos Directores. El Sembrador. De Era y Lea, esta vera de su sendaria, Marine Francen. El Semer, una historia de época. Era y Lea, Garay Batean, Coca Tutacoa, Época Oa. Oinarri duena liburu bat, filmeko protagonistak idatzi zuena, 80 urte zituela, kontatzen zuen 1850. urtean haren herrixkan gertatutakoa, nola aurkitu zenuen liburua, nola aurkitu zenuen kontakizun hori? Alors oui, effectivement, le point de départ du film est la découverte de ce petit... Abia burua filmarena izan zen film hura topatzea lagun batek idazle batek eskaini zidan. Berak ere antzeko gaiez diardu liburu horretan lantzen delaren modukoa, eta senarra izan zen testu irakurri zuena. Zoragarri iruditu zitzaion, unkituta gelditu zen, irakurri behar zenuke, uste dut film eder bat atera zen ezakela, hortik irakurri egin nuen, izan ere oso liburu laburra da, poema luze bat, 20 orrikoa dirudi, eta egia da unkitu ninduela batez ere idazketaren indarra eta haren ahalmen poetikoa eta nola kontatzen den historioa, horrexek unkitu ninduen gehien bat, gaiak, zertan esanik ez, ere bai, horrek unkitu ninduen, testuari darion poesia eta gero zehaztasuna, ze begiratua duen emakumen desioaren inguruko, bi elementu horiek piztu zidaten horri, poesima horri forma zilematografikoa emateko gogoa, herrizka baten 1850. urtean, herrizka baten Luis Napoleon Bonaparteren gizon guztiak atxilotata daude, eta emakumeak baino ez dira geldatzen, ere lea heldu arte. J'ai l'impression de ne pas avoir mangé depuis 3 jours.
C'est l'altitude. J'ai oublié ce que vous m'avez dit hier. Vous venez d'où exactement? Vous avez pas oublié, je vous l'ai pas dit. Mais vous vivez en France? Merci. Depuis quelques mois, j'habite nulle part. Lo que sorprende fundamentalmente de esta película y film honetan batez ere lehenengo pertsonan kontatutako kontakizuna da iaia daukan ondo protofeminista emakumeek erabakitzen dutelako gizartea gizonik gabe antolatzea. Oui, en fait, c'est une situation qui est décrite à cette époque-là. Bai, egoera garai hartan idatzia izan zen, baina hainbat herritan, hainbat lekutan bizi izandakoa gatazkak izan direnean arazo politikoa zen Frantzia barruan, baina gerra zibil bat edo bi herriren artekoak hainbat unetan emakumeak gaur egun ere beren burua bakarrik topatu dute, bizirik irauten alegindu behar izan dute inguru kolokako batean bizirik iraunal izateko eta moldatu behar izan dute horretarako. Eta kontua zen ikustea aurrera jarraitu zezaketela gizonik egon ez arren. Ezer ez dakitenez, hilabetea pasat, azten dira begiratzen behar badak gizonak ezote diren hilda egongo, eta emakumeak hor daude, gailurrean, inorez da handik pasatzen, eta bapatean, beren burua behartuta ikusten dute, etorkizunaz pentsatzen, etorkizun bat ere segurtasunik gabea, eta beste bizi moduko debatzuk sortu behar duzte beren artean. Eta gainera, itxaropen galdu apokaliptik hori daukaten ezazten dira fantaseatzen, oso larri bizi bai dira, eta azten dira pentsatzen behar bada, herria bera ez desagertzeko, migratu behar izateko behar bada egunen baten etorriko dela lagunduko dena bizirik irauten, eremuak lantzen aukera emango duena bizia eusten, hau da emakume gazte maitasuna aurkitu alizatea eta ama izan nahi dutenek seme alabak eduki alizatea eta herria ez hiltzea. Eta izaiten jarraitu alizatea gizon horren bidez bera etorriko baita bere hasiarekin. Uda batean gertatzen da, usta garaian, oso paisaia politean, baina ez duzu formatu panoramikoa erabili, lau iru erenekoa erabili duzu, eta paisaia ez da inimpaktantea, ez daki naita egin duzun pertsonaietan zentratzeko, edo ez paisaiak eta harrigarria egiten da formatua. Galdera hori behin baino gehiagotan egin didate formatu horren alde egitea erabaki nuen, iruditu zitzaidalako banekien harrigarria zela, inok espero ez duen kontua da, eta alegindu naiz ahalik eta gehien, epokako filmetzat jotzen denaz gaur egun egiten direna Frantzean, Estatu Batuetan ez, jakina, zer egin nahi izan dut horrek, karga sama bat erantzen dio kontakizunari eta astun eta klasiko bihurtzen da filma, nik kontrakoa nahi nuen. Gaia oso modu gaur egunekoa nabarmentzea, emakumeile dituzten gaia gaur egunkoak direlako eta aurkitu nahi izan dut forma bat hausten duena epokako filmearen modu tradizionala, eta erutu zain lau ereneko formatonek aukera ematen zeidala pertsonaietatik, beren gorputzetatik, beren emozioetatik egotea. Alegin du naiz, erakartzen emakume sentitzen duten beldurra, pasioa, dana gorputzen bitartez eta ezain beste elkarrizkaten bidez gauzak azaltzeko. Ez nituen azaldu nahi ikusleak irudien bidez sentitzea baino. Perdón, a la sección de nuevos directores. Zuzendari berrietan aurkeztu zara, zuzendari berriak izatea ez du esan nahi eskarmenturik ez duzueni, azizadete fin laburrak egiten, zuetako batzue, zure prestakuntza platoetan izan da, zuzendari laguntzaile moduan oso zuzendari garrantzizkoa, janik esaterako, zer ikasi duzu maizu jengandik eta ze abantaila ditu platoan bertan ikasteak. Moi, je pense que
la différence essentielle de Nik uste diferentziarik oinarrizkoena film bat egitekotan esperientziaren ondoren esperientzia zehatz horretatik eskolatik ateratzen denaren aldean da baduzula errodaje bat ibilia egin duzu errealizadore batekin, eta batzutan gauzek ez daukate zer ikusirik eszenarekin. Mobilizatu behar da makina handi bat, pelikula bat egiterakoan, ekipo bat motibatzea, platoan, giza harremanak kudeatu oso importantea dira eta. Erantzukizun handikoa da platoan eta gainera gai izan behar duzu distantzia bat hartzeko presioaren gandi lan erritmoa, harremanak, aktorekiko, aktorek beren artean ekoizlekiko harremanak, harreman mota hori guztiak, hau da, alde hori guztiak gainditu behar dituzu, eta errealizadorekin hitz eginda lehenengo film luzea egin dutenak, esperientzia zuzeneko hori izan ez dutena, platoaren esperientzia izan dutena, asko esaten didate txarto bizi izan dutela, eta zau gauza gogorra izan da hori dena jasan behar izateko, eszena jartzeaz gain. Eta nik uste dut laguntzaile moduan izan dako esperientzia horrek utzi zidala erosoago sentitzea nire platoan hasi alizateko, eta gainera, aukera eman dit presioa gutxiago sentitzeko beste gaioena, jakina, asko ikasi dut, besteak lanean ikusita, hainbesteko talentoa daukan jendearekin asko ikasten duzu. Gero, gotako bakoitza alegintzen da bere bidea topatzen. Eskerrik asko filmeagatik gaur gozean, begiratu dut interneten liburaren oinarria, Espainian argitaratuta dagoen, ez dakit argitaletzea, El hombre semen du izena. Hortaz, horretan oinarritzen da, filma eta seguro irakurriko nahiko duzuela, Marinek egindako pertsona. Eskerrik asko. Bueno, y ahora nos vamos a Argentina. Bueno, Argentina viene a nosotros a través de Manuel Abramovich, que es el director de Soldado. El director de Soldado, que es un documental atrayente, original, curioso, observacional. Begiratu txekoa, kontatzen duena soldadu Argentinako armadara doan soldadu baten lehenengo urtea, nola bururatu zitzaizun gai horri begiratzea. Errekluta bat, heltzen den Argentinako armadara, eta nola lortu zenuen egitea. En general, las ideas para las películas... Orokorrean, filmetarako ideiak ez datozki jesartzen daizenean maaian, saiatzen ez gidoi bat egiten, normalean nik lan egiten dut, ideiak etortzen zaizkit filmak egiteko eguneroko jardueretan, eguneroko bizitzan, ezagutzen ditudan pertsonak, bizitatzen ditudan lekuak, kaso honetan, rodatu genuen erregimenduan, nire etxetik aurrez aurre dago, handi pasatzen nintzen eta esietatik begira egoten nintzen hainbat denporan, ze mugimendu, ze koreografia egiten zituzten armadan militarrek, eta neure buruari galdetzen nion, jakin minan nuen, jakin nahi nuen nortzu ziren pertsona horiek denek pertsona bera ematen zuten soldadu bakarra balia bezala, baina zertan esanik ez, danak gazte ezberdina dira, haietako bakoitzak bazuen bere historia, eta nere buruari galdetu nion nortzu ziren pertsona horiek, zer zen prestakuntza izatea armadako, Argentinako armadan gaur egun esan bezala. Film honetan ikusten dugu errekluta baten instrukzio lehenengo urtea, soldadu batena, musika bandan jo nahi duena danborra gainera. A comer la comida del cuartel, a comer la comida del cuartel, tocalo ahora, rancho. Listo. Ahora, desayuno, merienda. Tengo que ir a tomar el desayuno, la merienda. Listo. A tomar el té. A tomar el té. ¿Cómo tengo que hacerlo con el tambor? Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Desayuno, merienda.
Bueno, pues veíamos quizás una de las partes más curiosas del documental. Pero a mí me llama la atención zentzutan, armada ere bai. Nolako esteneratze moduko bat da, nola edo ala. Es algo que me interesa en general. Orokorrean horren gaineko interesa daukat. No solo en el ejército, digo. Es armadan bakarrik, orain esaterako. Haciendo un rol para otros. Beste entzat rol bat egin behar dugu. Nik aurkezlearen egiten dut eta zu elkarrizketatuarena. Asko interesatzen zait hori bai. Armada horren adibide bat da. Protagonista, ez dakit nola aukeratu duzuen, mutil hori. Juan. Juan, como elegiste a Juan. Nola aukeratu zen hori Juan eta zergatik bera aukeratu. Bestelako eta gairik izan zenuen filmea. Bideratzen ahal izateko dokumentala bai, gauza intuitiboa izan zen, sartu nintzenean hasieran bilabete eman nituen, egunero joaten nintzen begiratzera filmatu gabe, txoko baten gelditu nintzen, eskola nolakoa ziren, notak, mobilarekin soinuak hartzen, ideia batzuk izateko, jakiteko nolakoa zen bizimodua, eta gidoi edo egitura bat eratua alizateko filmean funtzionalizakena, egin litekena, filmatzen egon ginela, 50 soldado ziren, prestakuntzan hasi berriak, eta Juan ikusi nuenean, zalantza izan nuen, haren begiratuan, haren jarreran, eta iruditzen zitzaidan horrek funtzionalizakela soldado baten prestakuntza, bere motiboak dituelako horregoteko konbentzituta, baina begiratuan, zalantza bat edo galdera batzuk aurkezten dizkegu ze egiten ari naiz, benetan hau egin nahi dut, ondo joango zait. Kanpotik erabiltzen duzula, askotan erabiltzen duzu, kanpotik jasotzen den prestakuntza hori guztia, ere mutikat, asko gustatzen zait soinuarekin lan egitea. Ni argazki zuzendari moduan iruditik nator, zuzentzen hasi nintzenean ikusi nuen soinuaren bitartez, aukera neukala, gauza asko kontatzeko, irudian zertan ikusirik etzegoena, da gauza bat niri asko gustatzen zaidana egitea, gauza batzuk ez fokatzea, kuadrotik kanpo ustea, pertsonaia barruan daudela, baina elementu asko kanpoan ustea eta ikusleak berak irudikatu alizatea behar nahi duen moduan. Ez dauka inungo zer ikusirik, baina militarren prestakuntzan aldetik asko daude Amerikarretan, Full Metal Jacket, ez dakit batzutan etorri zaizu filmoien irudiak ez eragin moduan, baina inoiz edo behin begia horren izan dituzun bai, ez dago ezin da saiestu, armada zitze egiten baduzu, beste film askorekin elkarrizketan hasiko da, antzeko gaia jorratu badituzte, nire jakin mina gehiago zen, jakitean nortzu ziren mutil hori 2016 urtean, herri batean, armada gerran ez daukan, herri baten zer egiten zuten pertsona horiek egunean zehar, nola bizi ziren, ze prestakuntza mota jasotzen zuten alderdi teknikoa, ze teknika erabiltzen nuen, ze kamara, objetiboa zen, iaia inor ez konturatzea horretaz ez. Ekipoan hiru pertsona, batzutan lau ginen, beste soinua lantzeko beste pertsona behar genuen, kamara, soinua normalean egiten dudan Sofiarekin eta gero produzioko bat, laua soinu hartzeko bigarren pertsona bat, alegintzen ginen ikusezin zamarrak izaten gehienetan, eta beste momentu batzuetan baziren egoera batzuk non aukera zegoen filmerako aktuazioak egiteko.
gauza eszenak asmatzea, armadan egunero egiten ziren gauzak, behar bada nik gauza batzuk eskatzen nien errepikatzeko. Esaterako ikusi dugun toma hori hiru aldiz egin genuen, lehenengo aldean izan da benetakoa bere ikasten ari zela, gero eskatu nien errepikatzeko gauza zuzenduta, niretzat hobeto labur zezakena, testua laburtu nahian, bestelan ezinezkoa izango zelako, nahi nuen plano bakarrean kontatzea, eta bost minutukoa bazen ezinezkoa zen, eustea. Lana da eszeneratze bat, non protagonistak benetako pertsonaia dira, ez dira antzesleak, baina jokatzen ari dira. Eskerrik asko, Manuel, gurekin partekatu duzulako eta begiratu honengatik, esaten dugu dokumental hauek, errealitate bat erakosten dutena, bestela inundik inureko zuko ez genuela, eskerrik asko, horren arte. Bueno, pues nuestro equipo gure azkenengo lantaldea etorri berria da sinematik eta orkestu du lehenengo arrakastaren prezioa talde zuzaude berrian atalean eldu zaretenez salatik ekoizlea eta zuzendoria Teddy Lucy Modest ekoizlea Jean-Christophe Raymond eldu berria zarete lehenengo proiektziotik zirrara duzuen lehenengo aldiz erakutsi on de horren. On repense toujours aux questions qui ont été posées et on se demande si les réponses qu'on a données elles étaient bonnes ou... Donc on est un peu encore en, dans une phase intermédiaire, mais j'essaie de me remettre sur pied pour répondre à vos questions de façon pertinente. Egia esan, orain atera berria gara eta ez nago oso eroso beste elementu bat dago. Film frantsesa da, espero dezagun dana kunkitu eta gelditza eta bete da interesgarria ikustea. Jende asko dago aretoan eta jakina dugu zenbateraino heltzen garen. Bueno, ikuslein gana ze galdera mota egiten diguten eta galderak hemen oso ezberdinak esan dira frantzian jasotakoen aldera. Uste dut, Teddy, arrakastaren inguruko esperientzia ba, lehenengo filma egin ondoren horretan oinarritu zarela. Ez, lehenengo filmaren aurretik badago pasadizo bat oso divertigarria zine eskolatik eta nintzen eta zenideak egin zuten oso pertsona beratza izango zara eta futbolarekin konparatzen dute zinema eta pentsatzen dute dirutza irabaziko dudala bapatean handi gutxira arrebak opari bat eskatu zion roles bat amaluriton zorro bat nahizun eta hortik aurrera zan oso gai polita da zinerako familia baten batek arrakasta duenean batez ere gure maila apal batetik etorrita bapatean olako ideiak izaten ditu jendeak eta ordan ere gure esanen horretan lan egin behar genuen gizon batek arrakasta du eta bere familian probetxu bateratzen dute horretaz protagonista komiko bat da arrakasta handia duena familiarekin hautsi behar duena aurrera jarraitu alezerako ez ditzagun irudi batzuk je suis son producteur, je suis son avocat je suis son chauffeur, je suis son garde du corps sa mère des fois. Merci, c'est tout pour moi, c'était... J'aimerais faire venir une personne sur scène. Quelqu'un qui compte beaucoup pour moi, qui me donne confiance, qui me met aussi des gros coups de pression des fois. Mais sans qui ce spectacle n'aurait jamais existé. Linda. Viens. Tu connais Mourad? El protagonista es un cómico de origen magrebí o del norte de Magrebekoa edo iparafrikako komikoa da bada. Zergatik aukeratu duzu ez bakarrik pertsona arrakasta duen pertsona bat, komiko bat, eta gainera Levalia beti dator inmigrazioaren inguruko auzo batetik. Quand on regarde les 20 dernières années en France, les exemples adibideak ikusten ditu garrakastarena ikusgarriena Frantzian azkenengo 20 urteotan askotan
izan dira jatorri arabiarreko edo gazteak edo beltzak are hijitoak ere eta orduan zer egiatea izan nahi izan dut eta egiatea izatea auke ekartzen zuen imigranten semea izan ziteken bat hori oso interesgarri oitu zitzaidan zer izan nahi du imigranten semea edo alaba izatea eta arrakasta izatea a familia palekoa izatea eta gero arrakasta izatea zer zori okiko dugu gure familiarekiko eta gure erkidegoarekiko arrakasta dela eta zor hori da islatu nahi izan dudana. A pesar de que se trata de un cómico, la película apenas tiene toques cómicos. Baten historia esateako, iaia ez da inungo aktuaziorik ikusten, pentsatu dut hori lehenengo momentutik erabaki zenuela. Au début de l'écriture avec la scénariste, on a commencé à écrire un synopsis avec un footballeur, parce qu'en plus, le football, les sommes d'argent sont encore plus impressionnantes. On a même écrit aussi avec un rappeur, et en fait, l'idée, c'est que, pour moi, le sujet de l'humour, c'est pas du tout... c'est, si vous voulez, c'est un décor. C'est, on peut remplacer les scènes d'humour par des scènes où il serait sur scène en train de chanter ou sur un stade, dans un stade de foot en train de jouer. Pour moi, le sujet du film, azken baten gaia zein zen. Familias hitz egitea, babes teko leku bat dela, baina alde erdi toki arriskutsua ere bai. Zer erabaki zuen filmak umorea gauza unibertsal moduan erabiltzea, zerbait unibertsala alde batera utzi behar ez dena, oso garrantzitsua da, sinesgarri izatea, polizien film baten garrantzizkoa den moduan detektibo. Be itxura honekoa izatea egiatia izatea, baina baita nebarreben arteko harremana zitzegitea ere bai. Lagun handi bat du eta aktuazioa raperoa ikusten ari da Twitterren esaten dizkiotela oso gauza txarrak hauek ez dira etxaiak etxaiak gehien maite dituzun pertsonen artean daude bai, hori da filmearen gaia oso erreza da raperoa hor dago eta mezu arrazista bat jasotzen du esaten diote belzikin bat dela gero beltz batek esaten diona txuri madarekatu dela eta gero beste batez sionista dela eta egia esan hori erretorika hutsa da ez da benetako arazoa arrakasta duen jendearen txako arazoa ez dira sare sozialak arazoa da arrakasta familia batean nun lehen egon ez den lergailu bada eldu eta lertu egiten dena eta harreman guztia familian desitxuratzen dituena uste, bos urte eman dituzula bigarren filo zerrodatu arte, nola izan da ekoizpen prozesu guztia. Bai, film labur batzuk egin ditugu elkarrekin lehenago, eta hau da lehenengo luzea elkarrekin egin duguna, erronka zen jakitea nola gidoi horretan oinarrituta, nola sartu gintezken tedirekin, gero film bat topatzeko, gai hau landuko lukena arrakastarena gainera Canal Plus interesa dirazi zuen orduan eurentzat interesgarri izan behar zuen finantza arazo batzuk izan ze baina importanteagoa zen kastaina eta horrek aurreko galderara garamatza zer behar genuen pertsona bat oso sendoa zena aktore moduan zama hori guztiara mateko lehenengoa bilatu genuen antxeslea eta gero familia oso bat inguratu eta finantzen aldetik azkenean sortea izan genuen oso gidoia ona zen eta gidoia horretan oinarrituta aurrera egin genuen berehala oso divertigarria izan zen jendeak pentsa zezakelako hau komedia bat izan zitekela baina egia da beak esan duen moduan gaia egia esan ez da hori da familia drama bat argi dago hori izan zela desafio bat dena argi ustea jendea esokertzeko eta espentsatzeko komedia bat ikusi behar duenik hori delako familia drama El profeta filmean ikusi dugu Ibrahim lehenengo aukera izan zen
Hasi eran gidoia idatzi genuen aktore beltz batentzat, saiatu ginen kaste zuzendarearekin eta gero bat batean bera ikusi nuen, paperaz itxegin genuen, gidoiaz itxegin genuen, baina etzen proposamen bat, baina zergatik etzaiatu, ikus dezagun zen dene maitza, eta bat batean mirakulua gertatu zen, eta konturatu nintzen, San Kristof ere hor zegoen, kaste zuzendaria eta ikusi genuen, bera gainera bazetorren el profeta narrakazta lortu ondoen dokumental bat egin zen, baina el profetarekin lertu egin zen, bi Cesar jaso zuten Oskarretara, kantzera joan zen, berak ibilbide dirriratsua izan zuen, eta pentsatu familian ere antzeko zerbait gertatu zela, eta konturatzen nintzen frogetan, eta improvisatzeko eskatzen nionean, berak etzuen zuzenean esaten, baina bai zen gauzat bera bizi izan zuena, eta filmean zalantza jarrena izan zuen, eta seguru izan nintzen berentzat katarsi bat izan zela, eta harineketan izan nuen kastenia egin behar dugu bera oinarri hartuta, eta gero beste pertsonaia nagusia Anaia ere elkartu bera delako lehenengo belaunaldia zinean arrakasta duena. Eta orduan lanaren ikuspegia ezberdina da, oso interesgarra eritu zitzaidan bibiak elkartzea, baina kastina eraiki joan zen apurka, apurka, ez nintzen mapatean maite mindu berarekin. Oso prozesu luzea izan zen, oso gogo eta sakonean oinarrituta. Protagonista bere historia eta benetako pertsonaiak zehar malmota sortu zen. Eskerrik asko gurekin partekatu zuelako filma, iruditu zaika jasko ikutu ditugula danak oso interesgarria, oso oinarrizkoak familia, zenare mazteak, armada, emakumen bakar badea, ematen du hemen, egunero, gai unibertsal guztiak biltzen direla toki txiki honetan gauza handiez hitz egiten dugula zuei, beti arte, eta zue besteok, bihar arte, ala nahi baduzue.